Zubeldia eskolan beste batzuetan bezala ditugun arazoak lehenengoa da denbora gutxi daukagula elkarrekin egoteko irakaslea, orduan formakuntza egiteko zaila da, eta beste aldetik ikaten mundu honetan oso maila desberdinak daude gure artean. Orduan oso zaila da formatzea lankidea puntu batetik abiatuta, bakoitzak bere ezagupenak eta puntu desberdin batetik hasten da. Hirugarren elementu bat aurten izan dela ikuskaria etorri dela programazio bila. Orduan pentsatu dugu, bueno, orain lortu nahi dugu ikaten maila ez dakit alik eta handiena, eta pentsatu dugu egitea irakaslearen kuaderno digitala Google erabiliz. Orduan, erabiliko dugu Google Site, bat, kuaderno digital bezala, Google Drive dokumentuak hobetzeko, eta gero, ikastaroa emateko, erabili dugu Open Class, badago Googleen familian edo bere bernan edo holan doainik, eta gero tutoriala grabatzeko erabili dut Screen Recorder, badaude beste batzuk, baina bueno, hori aukeratu dugu. Sarrera, eskolako orrialdetik egiten dugu, ikasleak, familiak, irakasleak, guztiak. Eta hemen topatzen dugu, sartu eta identifikatu ondoren, bakoitzak Zubeldian erabiltzen ditugun tresneria zerrenda, correo, drive, batzuk erabiltzen dute batzuk, beste batzuk guztiak, eta beste batzuk abatzen dut. Hemen Open Class, hemendik identifikatu eta ez da erregistratu behar erabili daiteke daukagun erabiltzailea eta pasahitza Googleen. Beraz, identifikatu bagara sartzeko eskolako web horrian pasahitza eta berdina da, hemendean agertzen da. Orduan hau da Open Class lehenengo pantaila, eta hemen ikastaroa, eta hemen egin behar diren lanak agertzen dira, zenbat jende matrikulatuta dagoen, eta hemendik kontrolatu dezaket, ba hori matrikulatuta eta noiz konektatu diren, eta hemen gero bronkak eta botatzeko. Esara konektatu duela bilabete, eta bueno, gero, sail batean, ikusi duzuen pantailaren bitartez, sail batera sartzen da, eta hor, ikate maila hori lortu nahi duguna, bete behar diren baldintzak zerrendatuta daude, eta baldintza bakoitza lortzeko badago tutorial bat, nola egin eta nola gauzatu behar dugu. Orduan, hemen badaukagu, lehenengo lana izan zen gure site sortzen dugu, klikatu eta tutorial bat agertzen da, non pausuz pausu, nik egiten dut site bat eta jendea badoa, klikatu hemen, egin bestea hemen, aukeratu nahi duzun diseinua, sortu orain orrialde bat, deitu programazioak, orain beste bat sortu, deitu ez etortzeak adibidez. Orduan, pausuz pausu eta lanaz lan, bagoaz guztiok bakoitza bere ritmoan lortzen, baina eman dio txartu. Eman, hemen. Orduan, zer lortzen dugu modu honekin, bakoitzak, lankide bakoitzak bere ritmoarekin jarraitu. Orduan, batzuk ipiniko dute bideoa behin eta esango dute bat, oso erraza egingo barakit egiten. Eta beste batzuk agian ipini behar dute hiru bideoa eta egin pausuz pausu, atxera, non. Eta orduan, gero, hemen ikusten duzue Google Drive, autoebaluaketa edo bakoitzak, baldintza bakoitza edo lan bakoitza egiten duenean jartzen dio, okei, hor, eta orduan
ba, ikusi daiteke pertsona bakoitzak nondik doan diseinatzen bere kuaderno digitala. Gero, kuaderno digital guztiekin, ba, zer egin dugu makro kuaderno digital bat, eta hau da, bereziki ikustarien entzat. Bueno, zuzendarian entzat, guztiok ikusi dezakegu, eh? Baina hemen bakoitza bere kuadernoan izan behar ditu bere programazioa. Eta horrela lotzen dut lehenengo irailiko eskaerarekin. Programazioak ikusi nahi ditut, esan zuen. Eta horretan gaude. Hemen badago eskolako plantilla osoa eta lotura bakoitzea klikatu espero ateratzen da bere kuaderno digitala. Orduan, gau, orain, non gaude, hasi ginen, iraian edo, en fin, urria. zer lortu dugu, ba, oso diversoa garenez, badaukagu hiru motatako zait bakoitza bere ezagupenak ikusi. Eskolako tropela edo badaukak badago maila honetan. Hau bada, andereño baten kuaderno digitala, non badauka bigarren mailako materiala, programazioak eta, lotuta Google Driven daukan dokumentuekin, partekatuta lankideekin, bakarri, badago tate bat etzen dena irakaslea, beraz, ikaslea, familia, ezin dute, bueno, ez dute ikusten. Ere, orduan ezin dute zaila. Eta gero, ez etortzeak. Eta orduan, hemen lotu dugu kalendar, eta hor, apuntatu beharko zuen, faltak. Zer gehiago, ba, guztiak daukate. Lotura, karatula edo horri nagusian agertzen da. Eskolako programazioak maia ez maia. Zein da lortu nahi dugun helburua? Guztiok, bakoitza bere programazioak egiten dituenean, zait orokor batean ipiniko ditugu, eta datorren urtean, nola aldatzen dugu, aurrekoak egin duena aprobetsatuko dugu, kopiatzeko edo bueno, erabiltzeko, eta gureak personalizatzeko, taldearen arabera, kasu bereziak, dibertsitatea eta baina aprobetsatu, horrela aprobetsatu dezakegu taldekideen lana. Eta gero, lotura bat lankideen kuaderno digital. Guztiok ikusi ditzakegu lankide baten kuadernoa. Ze hori biniko duguna ez da pribatua eta eskola. Eta gero hemen, bigarren zutabe honetan, badaude idazkariak ere egin du, zuzendariak, ikasketa buruak, egin dute beraien kuaderno digitala. Eta hor, idazkariko kuadernoan badaude txantilloiak, ordutegiak, ikasleen zerrendak, eta abar. Orduan, ideia da edozein eskolako irakasle zerbait topatu nahi duenean, ez joateko, nire gelako zerrenda, ez, zu daukazu. Ze hau, eguneratuta egongo da, urteo. Orduan, paseo batzuk enduko ditugu erditik, eta idazkaritzakoa ere liberatuko da bizkara. Gero, esaten dizuen, daudela, bigarren, beste estadio batean dauden ikasleak, diseinatzen dutela sai bat non agertzen dira, bai, programazioak, eta hemen erabiltzen ditugu orrialde bakoitzeko baimen partikularrak eta orduan, sait hau ja ez da bakarrik irakaslearen kuadernoa, irakaslei begira, ikuskariari begira, bada familiei begira. Orduan hemen hau bada plataforma irakaskuntza lantzeko. Orduan hemen daukagu euskera, gaztelania, inguru, matematika, ingelesa, ez etortzeak, programazioak, irakasleak ikusten du, dana, familiak, puntu batzuk ez ditu ikusten. Ikusi ere ez, ez da, hemen ezberreko menuan
agertzen da zuk ikusteko aukera daukasuna, bestela ja ikusi ere ez. Orduan ezai baiegatzen, ez da, izein horri aldea konpartitzeko baimen askatzen dizu, ez dute ikusten, kintxo. Orduan, bada, bigarren, ja, ikusten duzuen ez hemen da, bigarren aurrera pena, behin ditzen duen alegengoa, eta hemen badago, irakasle talde bat txikiagoa. Eta, hirugarrena, bada, hirugarren pausu bat, bueno, hemen, ikusten duzuen norena den. Bueno, ba, nola, azken urte hauetan egon naiz, bosgarren, zeigarren mailan, ba, orduan, aukera, eta arbela digitala oso importantea da, erabili alba duzu egunero arbela digitalarekin ateratzen diozu oso etekin handia. Begira, ni, zeigarren maila, ba, daukarri errepikatu dudalako. Ez dakit nota txarra edo, atera dudan. Orduan, hemen, ja, badaude, ikusten baduzu badaude, umeak, ume bakoitza badauka bere zait, non argitaratzen ditu bere lana, eta badauka blog bat egiteko bere egunerokoa. Eta, honekin batera, ja, aukerak dira, etxerako lanak, familiak ikusteko etxetik zer daukan, eta etxerako lanak egunero ipintzen du ume batek. Arduraduna, prorra, ipitzeko ez, iraturgaiak, euskera, kastelania, ingelesa, inguru, bari berez inguru, hemen badaude gai guztiak, eta gai bakoetxean, ba, erabiltzen dugun materiala, hau da. Batez ere, ez da, klasean daukagun materiala, ez. Bada, ume batzuk badira kapazak egiteko gehiago. Orduan badaude bideoak, esperimentuak, eta guztiak agian klasean ezin ditugu egin, ez dago denbora. Egiten ditugun eskemak, egiten badugu esperimenturen bat eta filmatzen badugu, edo argazki ateratzen badugu, hemen nik ikusi daiteke. Fitxak badaude, hemen ere lotuta, etxetik deskargatu dezakete, esan dudan bezala laburpenak, orduan, eta arbela digitalean egiten ditudan azalpenak ere, badakizuen, grabatu bat direla. Agotxata guzti, edo bestela, idazten duzun azalpena, gorde dezakezu PDF moduan, igo zaitera, hemen diblotu, eta etxetik daukate umeak ikus gai, azalpena berriro, bueno, eta hori. Orduan, ni hasieran hasi nintzen azalpenak ematen agotzez, baina gero pasatu nahi zuzen bestera, ze bazen nahi. Orduan, hau da, hirugarren mailako zera. Eta hemen gaude, tropela guztio batera ezinezkoa da joatea, orduan nik uste dut horrela errespetatzen dugula norberaren erritmoa, baina minimo batzuekin. Eta zeintzu dira minimoa, ikuskaria etorri dela atzo programazioak ikustera. Eta ikusi nahi izan zituen, laugarren mailako matematika. Ba, zegoen egitea. Eta hau da dena, mila esker zuen egitea.